Kaso, zenbaki osoekin bukatzeko ariketa hauek egingo ditugu. Lehenengoa irakurri dezute, eta hau da, zenbaki hauek kokatu eta gainea txikienetik handienera ordenatu. Orduan, lehenengo gauza egin beharko duguna bakoitzaren balioa jartzea da. Hasiko gera, -6-en balio absolutua. Balio absolutuak dira 0-tik ze distantzira dagoen, eta beti kokatzen da positiboekin. Orduan, honen balio izango litzateke 6. Beraz, jarriko ditugu balio absolutu guztiei positiboa. Orduan, 7-ren balio absolutua, ez da? 7 eta -11-aren balio absolutua 11. Hau dira baditugu. Hurrengoa, aurkakoa dira zenbakia distantzi berdina duena, baina baliokidea. Orduan, honen baliokidea -4-ren aurkakoa izango litzateke 4. +8-ren aurkakoa izango litzateke -8, eta orduan bakarrik fantasiago kokatzeko 3 hauek. Hau da, -2, hau da, 3, eta hau da, 10. Orduan, hasiko gara bana-bana kokatzea. Orduan, jarriko dugu, 6 puntuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta hemen izango genuke, hau, bigarrena, 4, 1, 2, 3, 4. Aurkakoa, -4-rena. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Balio absoluta, 7. Hau berriz minusara, orduan ezkerraldera joan beharko dugu, -8 arte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Horren hemen jarriko dugu, aurkakoa +8-rena. Jarraitu ezagun hurrengoa. -2, 1, 2. -2, hurrengoa 3. 1, 2, 3. Horren jarriko dugu, +3. Horrengoa 11. Hemen 7 da, 8, 9, 10, 11. Horren hemen jarriko dugu, -11-aren balio absolutua. Eta horrengoa da, +10. Hemen, +10. Kokatu ondoren, orain ordenatzea oso erresa egon zaigu. Hasiko gara txikienetik hau dela. Horra jarriko dugu +8-ren aurkakoa, bigarrena da -2, hurrengoa da +3, hurrengoa da aurkakoa -4 zenbakiarena, hurrengoa -6-ren balio absolutua, +7-ren balio absolutua, +10 eta -11 balio absolutua. Eta hau izango litzateke lehenengo ariketa. Goazen bigarrena ikustea. Bigarrena ariketa hori ez da zaila. Orduan, goazen ikustea lehenengoa. Zenbaki oso daude bi zenbaki hauen artean. Orduan jarriko ditugu. Negatiboak zenbat daude? Negatiboak daude 5, ezta? -1-etik -5. Horren daude 5. Gehi, positiboak zenbat daude? 1-etik 40-ra, beraz 40. Eta ez zaigu aztu behar inoiz, 0 ere kontatu behar dugula. Gehi beste bat. Horren, guztira zenbat daude? Guztira daude 46 zenbaki. Hori izango litzateke erantzun bat. Eta bigarrena. Ipatu bat dugu, handiagoa, txikiagoa edo berdina. Horren goazen ikustea, honen balioa zenbaren. Honen balioa esan dugu, balio absolutua beti positiboa dela, eta da 1. Eta +5-en aurkakoa, bada, -5. Zer da bietan txikiera, hau ez da, horregola jarriko dugu. Hau handiagoa delako. Eta hemen, hau da -9, eta balio absolutua beti da 10. Orduan, txikiera, hau da, eta handiagoa. Hau izango litzateke, bigarren ariketa. Goazen hirugarrena egitea. Ariketa honetan batuketak eta kenketak ditugu, parentesiarekin. Horregatik, lehenengo parentesiak kenduko dut, eta gero batuketak eta kenketak egingo ditut. Behar bada, erresagoa delako. Hasi gaitezen. Lehenengoa, +3, beraz hori da, plus. Gehi minus, hori da, kenketa. Kaso honetan egin bada, 3 ken 8. Zeinua desberdina dutelako, kenketa bat egin behar da. 8 ken 3, 5. Eta negatiboa gehiago delako, -5. Bigarrenean, jarriko dugu, -15, gehi plus, eta kaso honetan esaten digute, hau minus dela, hau dela plus, beraz, kenketa egin behar da, ez eta batuketa jarri. Orduan, 15 ken 10, 5.
eta negatibo gehiago daudelako positiboak baino. Urrengoa, guazen kentzia, parentesi hau, gelditzen da minus 23, ken plus baita ere minus 12, biak dira negatiboak, eta hemen ez da kenketa egiten da batuketa. Eta orduan, zergatik biak dutelako, zeilu berdina, minus eta minus. Orduan, 23 eta 12, 35. Eta zeinua mantentzen da, minus 35. Urrengoa, hau da, 45, eta ke minus bihurtzen da plus. Beraz, gehi 81. Hemen batuketa arruntaren ez, batuketa egingo dugu. 6 bateko eta 126 orduan. Jarrai dezagun. Hemen dugu minus, 5, hemen dugu gehi plus. Beraz, batuketa bat da, gehi 2, eta zein behar dugu? Batuketa da kenketa. Behin behar da, kenketa hau delako minus eta hau delako plus. Beraz, 5 ken 2, 3. Eta negatibo gehiago daudelako. Urrengoa, hau da minus 18, hau da minus 9, eta zer egin behar dugu? Kenketa? Ez, batuketa. Zeinu berdin daudelako. Beraz, 18 eta 9, 27. Eta minusa mantendu egiten da. Urrengoa, hemen dugu 7, hemen dugu ke minus, beraz, plus da. Gehi 18, batuketa bat da, orduan 7 gehi 18, 25 positiboa. Eta azkenekoa, hemen dugu minus 120, hemen dugu ke minus denean da plus, orain jarriko dugu plus 125, eta mezin behar dugu, kenketa da batuketa. Kenketa delako minus eta plus. Egiten dugu, handienari txikienak kendu. 125, kende 120, 15. Eta zer daude gehiago, positiboak ala negatiboak? Positiboak, orduan horrela gelditzen da. Bena, guazen aurrera.